ekipo, gaurko saiorako Lierni gonbidatuet, nire arreba, ze gaur binakako ariketa egingo iteu, eta bikoterik ez behar topatzen ere, banakare itea daude. Gaurko, behar duguna, bi baloi izango dira, bale? Bat bakoitzantzako. Beraz, eman pausa, gelditu bideoa, segi baloian bila eta aztega. Venga, orain arte! Bale, baloiak prest, venga, aztega, beroketakin. Gorputza inguratzen, baloiakin, gerri inguratuko dugu. Venga, alde batera, bestera, hankak zabalduta. Goazen ondo. Venga, orain hanka bat inguratuko dugu, bale? Ezkerreko hanka. Venga, baloiarekin, hanka ingurau. Alde batera eta bestera. Goazen eskubiko hanka. Norantza batean eta beste norantzan. Bale, eta orain 8 egingo ditugu, bale? Bai, venga, 8. Tak? Baloiak lurra ikutu gabe, Aldatu norantzaz. Bale, venga, hartuko dugu lekua eta egin behar dugun berdina, baina orain, baloia lurrean, bale? Bai? Venga, 8ak, baloia kolpatuz, beste norantzan, vale, mucho. Venga, baloia goran. Eta eskipin txiki bat. Hop, belaunak gora. Eskuak ondo luze. Pixkat gehiago. Vale. Hartu arnasa. Eta egingo dugu. Baloiarekin lurra ikutu. Eta salto. Prest. Venga, bazen hop. Venga, 4 salto, bat, 2, 3, eta 4, de lujo. Ondo ekipo, venga, jarraitze dugu, orain, baloi bakarrerekin, jarriko geha, bizkarra ematen, tarte txiki bat utziz, bale? Batek baloia, venga, rotazio alde batera, besteak alde berdinera, hartu baloia, eta beste aldetik pase. Hop, venga, 10 pase, bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10, eta orain jarraitzen dugu, baina norantza aldatuz, hemendik, beste aldetik, bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10. Pase lateral, finikitau. Orain kontralateral. Hau da, nik hemendik pasako dut eta nire arrebak jaso behar du beste aldetik, ondo, hemendik, mucho. Venga, zentuz aldatzen. Beste 5, 2, 3, 4, 5. Ondo jarraitze dugu, posizionetan, bizkarra ematen. Orain, batek pasatzen du goitik, eskuak luzatu Lierni. Venga, pasa goitik eta jaso azpitik. Hartu goitik, guazen beste 10 pase, bat,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10. Mucho. Zu guain aizinean goitik pasatzen, ezta? Bai. Bale, guain ni pasako izu goitik, eta zuk nahi pasatzea zu azpitik. Beste 10. Ben, hartu, 1, 2, 3, 4, 5, beste 5, 5, 4, 3, 2, 1, eta ben, azkena, mucho. Ondo ekipo, venga, jarraitze dugu, binaka, bakoitzak bere baloia. Guk tartego hartze dugu, kamaran bilok azaltzeko, bale? Baina zuek, tarte handi iso bali makazue, hobeto, jun neurri hartzen. Zein behar dugu, batek, paseke ibiliko gea, bale? Bi baloiak batera. Bai, Lierni? Batek pasako dutu goitik, denbora guztian, eta besteak azpitik. Lierni, zu goitik, zenik azpitik. Bale? Venga, 10 pase, guazen. 1. Ni goitik denbora guzti. Zu goitik eta ni azpitik. Venga, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cambio. Guai ni goitik, bale? 1. Ni goitik, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, azkarago 8, venga, 9, eta 10, mucho. Bale, jarraitze dugu. Baina orain saiatuko gea, desplazamenduk egiten. Bale, jarri hor igual. Hemen tartien ingo dugu. Segi pixkatarago ikusten zaizu, kamaran. Bai. Arealdea muituko gea, bale? Zu goitik eta nik azpitik. Venga, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, bale? Ni goitik, prest, beste 10, 1, que pakete, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, bale? Mucho. Bale, hurrengo ariketak, jarraitze du binaka, baloi bakarrekin, utzi nahi. Lunge, bale? Han pauso luze bat, eskubiarekin, beste belauna jetxi, eta pase. Hop, berdina, Zuek hartu ondo distantzia, bale? Lehenengo bi hiru ariketetan aprobetxatu distantzia hartzeko, eta venga, igual pixaratzea dago, Lierni. Karri, a ber, kamera grabatzizun. Bale. Venga, eskubiakin aztekea. Eskubia denbora guztin. 6 aldiz. Guazen, hop. 1, 2, 3, 4, 5, azkena 6. Ezkerrarekin beste 6. 1, 2, 3, 4, 5, eta 6. Mucho. Bale, venga, jarraitze dugu. Orain jarriko gara, jarri zu hor, nahi ikusteko, etzan da, bai, hankak hemen. Ni bezala, bai, ikusti zaizu. Bai. Jarraitze dugu. Venga, hurrengo ariketa egiteko. Parez pare jarri behar dugu, bale? Hankak alternatuta. Ni jartzen dut bat, zuk hurrena, gero nik, eta zuk hor. Hola jarriko gea, bale? Eta gero egin behar duguna da, etzan, eta berriz esegita posizionetan jarri, baloiarekin pase egiteko, bale? Bilak etzategea, eta bilak altxatzegea batera. Gu hemen ez dira sartzen,
beste zentzuan jarriko gara. Jarri. Eta hemen, ni hasten naiz, goazen luze, eskuak luze, hop, eta gora, pase bat, bi, hiru, etzatean eskuak luzatu, lau, bost, sei, zazpi, eta azkena, zortzi, mucho, zemuz? Venga, beste zortzi ingoito, bale? Pres, venga, beste zortzi, hop, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, eta zortzi, bale? Hurrengo ariketa, jarriko gara, hemen, posizio honetan, lauanketan, bai? Plantxa modu honetan. Eta, ibiliko gana da, esku berdinarekin pasak egiten. Jarriko gara parez pare, eta pasak egiten. Esku berdinarekin. Jarri nire parean. Zukarea hogten. Jarri. Zurrutio jarri da. Jarri gara. Prest, eskubiarekin bakoitzak 3 pase, guztira 6 pase benga. Bat, bi, 3, lau, bost, eta 6. Goazen gora, mucho, ben, berriro, ezkerrarekin, beste 3, bat, bi, 3, lau, bost, 6, gora, belujo, venga, berriro, 3 eskubiarekin eta jarraian zutik jarri gabe, beste 3 ezkerrarekin. Venga, aztega eskubiarekin, prest, goazen bat, bi, 3, lau, bost, 6. Beste 3 pase, bakoitzak, bat, bi, guztira 6, 3, lau, bost, eta 6, mucho. Bale, zemuz, azkeneko 3 ariketak, berri zin behiteu, bale? Azkeneko 3 ariketa horiek berriro ingo iteu. Orduan, bi aukera, edo gelditu bideoa eta zuen kaxaitezue, edo bestela eman atzera berriro ere gurekin bate egiteko, bale? Venga, hori egin eta jarraitze dugu. Eta bukatzeko, tabata txiki bat ingo dugu, bale? Hau da, egin ditugu 8 ariketa, ariketa bakoitza 20 segunduz, 10 atxeden, eta hurrengo ariketa beste 20, bale? Baina hau egingo dugu musikarekin batea, musikak esango dugu noiz den ariketa egiteko garaia eta noiz den atxedena. Importante, lehenengo ariketa azaltzen dizuet eta beste ariketak, bale? Ritmoan arabera, martxan arabera, azalduko izkizuet. Lehenengo ariketa, baloia gorputzetik gertu, eta ben, aurruntzean, hankak iriki, baloia karri, itxi, hankak iriki, gora, itxi, bera, eta horrela, bizi, bai? Venga.
horrekin batera, aztegea. Prest ekipo, venga, guazen tabata, musika tope. Welcome to Tabata. Venga, benengo ariketa. Here we go in 5, 4, Bi, bar, guazen! round 1. Hogei segundu, bagoita bere ritmoan. Urrengo ariketa, baloiarekin lurra ikutu eta salto. Prest, guazen! Salto gora. Lau segundu. Oreka, eskubiko hanka, airetan. Eskuak goran luze. Hogei segunduz, guazen. Mantendu oreka. Berriro, lehenokoa. Beste hogei segundu, guazen. Vale. Lurra ikutu. Hop. Salto. Venga, Oh. Salto gora. Mucho. Beste hanka gora. Venga, askatu. Eskuak luze. Lurra ikutu gabe. Mucho. Berriro. Venga, azkeneko bi. 3, 2, 1, go! Elegante equipo. Mucho. Venga, azkena. Lurra ikutu. Salto. Azkeneko gai a tope. Prest. Guazen. Dos segundos. Corte. Azken saltoa. Mucho. Hombre, equipo. Cuadrilla de lujo, earki, zer ditu deu pixkat. Importante, betikoa, tutxita, eta venga, lasaitzea. Nik ja gozea indet, frutan bat erorikoa, hori seguru. Urren arte, eta gogoratu, ez egon, aritu, aio!